Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera irratsaioari hasiera emateko umore pixka bat ondo al datorkizue. Gaur uztailak 1 txistearen mundu eguna da eta etxe honetan txisteak, tira, bueno, isildu egingo naiz, barkatu. 2001ean ikerketa garrantzitsu bat egin zen munduari txisterik barregarriena ezagutarazteko. Horretarako beharrezkoa izan zen proiektu bat sortzea. Richard Wiseman, jatorri britainiarreko psikologo ospetsuak zuzendu zuen barrearen laborategia izenekoa. Mundu osoko 70 herrialdetatik eratorritako 40.000 txiste jaso zituzten. Manchesterko gizon batek bidalitako txiste batek irabazi zuen publikoaren bozka. Entzun hadi. Bi ehiztari basoan daude, eta bat erori egiten da. Ez dirudi arnasa hartzen ari denik eta begiak dizdizka ditu. Besteak beraz larrialdi zerbitzuetara deitzen du. Nire laguna hil da, zer egin dezaket? Operadoreak esaten dio, lasai, lagundu dezaket. Lehenik eta behin, ziurta dezagun hilda dagoela. Isilune badago, eta gero tiro bat entzuten da. Ondo, orain ze? Amatxo gaur nahi dut fandango. Ona da. Oso ona, bai hori, ez super ondo. Bai. Egito txistei. Pum, pum, laguna hil du, gau. Claro, Ja, ziurtatu hila ziurtatu. dagoela. Ah. Ara, kulpa zein zan, bat birena. Ahora se comprendo. Depositoa ezin bete, egunero lanean ta txiroak zarete. Ding dong, llegó su paquete, beste txollo bat interneten. Zuek txardaskak zarete, por los cojones lete. Orain gazteriak izarren hautsa degradau y piquete. Cubata y tapete, asteburuko gastando billete. Vámonos de lío, txuti, salto ta jauzi. Amatxo gaur nahi dut fanda. Hala ere, zientziaren Britainiar elkarteko adituek ondorioztatu zuten ez dela txiste perfekturik existitzen. Hainbat faktorek markatuta baitago, hala nola, tradizioak eta nazio bakoitzaren alderdi kultural eta linguistikoak. Eta zein da Euskal Herrian txiste onena kontatzen dituen pertsona? Ba nola ez, Kike Amonarriz. Ez diogu baimenik eskatu, baina berak sarean publikatutako txiste batzuk berreskuratu nahi izan ditugu. Ea ba, bota, hau lehenengoa. Bulegoko mahai gainean lo seko geratu eta gero, Parisko lan ministerioko funtzionarioa bat batean esnatu da. Begiak igurtzi, nagiak atera eta erlojuari begiratutakoan, kakazarra gaur ere behar baino ordu bete gehiago egin dut lanean. Nik hemen beste bat topatu dut. Gaixoa medikuaren kontsultara joaten da. Mediku anderea, azken bolada honetan oso urduri nabil. Ez dut bururik altxatzen, bakarrik egiten dut barre, ez dut jendearekin hitz egiten, arreta berehala galtzen dut. Batzutan zoratu egin naizela dirudi. Zer daukat, mediku anderea? iPhone bat! Luzeagoak ere baditu Kikek. Hau Argiaren 2365garren alean argitaratutakoa. Jokaera eredugarria izana du. Igandeko meza amaitzear dagoela ustekabean apaizak honako galdera hau egin die eliztarrei. Neba arrebok, elizatik atera baino lehen galdera bat egin behar dizuet. Hemen zaudeten guztion artean, zenbatek barkatu ditu gaur bere etsai guztiak, altxa besoak. Elizarrek harriturik elkarri begiratu eta poliki poliki besoak altxatzen hasi dira. Gutxi gora behera 5tik 4k jaso du besoa. Apaiza ordea gustora ez eta Errepikatu egingo dut galdera. Zuetako zenbatek barkatu ditu bere etsaiak. Bigarren galderaren ondoren eliztar guztiek jaso dituzte besoak, denek amona xahar batek izan ezik. Apaiza aldaretik jaitsi amonarengana hurbildu eta halaxe galdetu dio goxo-goxo. Zu ez al zaude zure etsaiak barkatzeko prest. Apaiz jauna, baina nik nola barkatuko ditut etsaiak, etsairik ez daukat eta? Hau handia da, eta zenbat urte dituzu? 102. Hori entzunda apaiza eta eliztarrak txaloka hasi ziren. Eskuzartak isiltzean apaizak Zu eredua zara guretzat. Esango al diguzu nola iritsi zaren adin horretara etsairik gabe. Putako ume horiek guztiak ni baino lehenago hil direlako. Ba, umoretik jarraituta Dan Aykroyd aipatu behar dugu 1942ko uztailaren 1ean jaio zen Ottawan, Kanadar idazle, aktore, komiko eta zinema gidoilaria da. Ezaguna The Blues Brothers, bluesaren anaiak bikote musikalean John Belushi komediante estatu batuarrarekin batera aritzeagatik. Eta Ray Stantz zientzialaria interpretatzeagatik bost Ghostbusters saga filmetan. Txikitatik eskolatik kanporatu zuten, baina umoreak arazo batzuk sortu bazizkion ere, Aykroyd psikologia, zientzia politikoak eta soziologia kriminala ikastera iritsi zen Carleton Universityn. Bere ikasketetan hainbat gag komiko egin zituen eta azkenean komedia bere ibilbide profesionala izango zela erabaki zuen. Bira bat egin ostean Amerikako Estatu Batuetara joan zen bizitzera eta han Saturday Night Live saio ospetsuan agertu zen, han lortu zuen fama. Telebistan lortutako ospeari esker zinemara igarotzea lortu zuen The Blues Brothersez gain, Aykroyden beste film ezagun bat Trading Places da. Komedia horretan Eddie Murphy, Jamie Lee Curtis eta Don Ameche aktorekin aritu zen. 40 film baino gehiago egin ditu orain arte eta komediaren eta animazioaren munduan indarrean jarraitzen duen bere belaunaldiko aktoretako bat da. Gainera beste genero zinematografiko batzuk ere landu ditu. Sari asko lortu ditu, baina giza joari behin Razzie saria ere eman zioten taldeko aktore txarrenari saria. Ziur hala ere barre egin zuela. Eta zuk zergatik egin didazu barre, zer esan dut ba? Trading Places, Trading Places beharrean. Trekin esan dut. Trekin, trekina, Gero trekina egingo dugu, Erniora trekina. Eta gero abestu, bluesa, eta... Umore alde batera utzita Naiz Irratiko entzulei asko gustatuko zaien efemeride bat topatu dut. Gaurko egunez hasi zela historiako lehenengo Frantziako turra. 1903ko Frantziako turra itzuli handi honen lehenengo edizioa izan zen. 1903ko uztailak 1 eta 19aren artean ospatu zena 6 etapatan banatutako 2428 kilometroko ibilbidea eginez. Gaur egun L'Equipe izena duen L'Autobelo aldizkariak babestu zuen eta ibilbidea Henri Desgrangesek diseinatu zuen. 60 txirrindularik denak profesionalak edo erdi profesionalak hasi zuten lehiaketa. Horietatik 49 frantsesak ziren, 4 belgikarrak, beste 4 suitzarrak, 2 alemaniarrak eta bat italiarra. Horietako 21ek bizikleta fabrikatzaileen publizitatea zeraman eta 29k ez zuten inolako publizitaterik. Lehen edizio honen garailea Maurice Garin izan zen eta irabazitako diruarekin gasolindegi bat erosi zuen. Han egin zuen lan erretiro hartu zuen arte. Grazia egin digu Jeri barkatu. Kike Amorak izen txistea balitz bezala. Gehiago. Guk ere lan egin beharko dugu ba, Moritz Garinek bezala. Zer dago gaurko menuan? Zuian proiektu berri bat sortu dute, baserriak eraberritu eta etxebizitzetan bihurtzeko. Gehiago jakin nahi dugu horren inguruan eta beraz Agustin Otxoa Zuiako udaleko zinegotzia elkarrizketatuko dugu. Larunbatean Oiartzungo poesia eguna ospatuko da eta xehetasun guztiak ezagutu nahi ditugu Oier Guillanekin, baina ez dakigu zehazki gaur edo bihar. Oier, ba, bueno, poesiaren munduan dabil eta ez dakigu gaur edo bihar izango. Mundu Bai. paraleloetan. Bitartean guk Nahi Alkortarekin jolasean egingo dugu. Mahai jolas bat antolatu du denboraldiari amaiera emateko. Baina ez edonolako jolasa, eh? Uste dut indarkeria matxistari buruzko galderak egingo dizkigula. Bai, Nahi Alkortak horrela azaletik gutxi egiten du. Aizu entzuleok, ba uztailak lehenengoa du eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, Naiz Irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Eta zuekin Xabi Arrieta Gonzalez, egun on. Egun on, egun on. Gaur gorri teia kolorez etorri da. Zure kamisetekin inor ez da sartzen, inork ez du aipamenik egiten. Oso kamiseta polita da. Behin esan, Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Eskerrik asko, egun on. Behin entzule batek aipatu zuen soilik beltzez janzten zela edo holako zerbait. Ta aipatu genuen ez zela egia. Aipatu genuen ez zela egia. Bai. Nik Beltzez gutxi. Noa izango da nirekin batera, koloretsuena estudio honetan. Garan gehiago, Bai. handikan. Hemen Gorkak jarri du, Naia gorriz ez, Naia ez Noa, baino Gorka nik ere nahasten dut Naia Noarekin ez dakit zergatik, bai, bai, Noa barkatu, bai, konturatu naiz Gorka, badago zerbait izenaren, hola, Bai, ez dut ohituta nagoela. Bai. Goiuri Ezeiza Arandia beltzez goiti bera. Eman bizipoza Bai. egunari, bizitzari, Goiuri. Askatzala gorria dira. Bai, eta arima morea. Beltza, beltza, beltza. Arima beltza. Ba, dark. Ni nahi- Betaurrekoak moreak dauzkazu behintzat. Ba, nahi zoralda, iluna, Eneko bezala. Barkatu, hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1418garrena du, goizak 10:19, uztailak 1 eta gu 5 hurrengo bi orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ekuazioaren emaitza, atera liteke 27 edo 3. Eta gero epaitegi batek esango lizueke hau zuen usapean, kontuan hartzeko modukoa den ala ez. Ez dugu gehiegi nahastuko gaia, nahiko suminduta gabiltza eta. Y con honores enterramos los relojes, funeral por el despertador. Luego en un corcel ciclista damos vueltas a la isla y no hay podio para el vencedor. Escribieron nuestros nombres con brochazos blancos y al revés. Lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón. Ba, gaurko egunez abiatu zen duela urte asko lehenengo Frantziako Tourraren edizioa, eta guk Vetusta Morlaren kantu hau Tour de Francia aukeratu dugu gaurkoa abiatzeko. Baieztatu genuen atzo, azken ordukorik ez bada, ba, 3 ziklista izango ditugula Frantziako Tourrean, euskal ordezkaritza osatuz, Ion Izagirre eta Alex Aranbururentzat, ba, ez da lehen aldi izango, bai Xabier Mikel Azparrenentzat, eta tira, ba, poza hartu dugu horren berri jakitean, eta zalantza etorri zaigu burura. Ea Idoia Azurmendik ezingo duen egin Vetusta Morlaren kantu honen bertsio bat. Oh, ze ona. Polita izango zen, eh? Bai. Ez dakit kantua ondo dagokion dijoakion edo ez, baina Edo egin dezala berri bat. Beste bat. Carne de metavolante, flota de medusas al sprint. Egia esan, Idoia Azurmendiren goxotasunean carne de meta volante, nola da ondorengo esaldi hori? Hor aipatzen du, medusas edo horrelako zerbait, ez? Nik uste ondo geratuko zitzaiola. Bai. Agian froga egin beharko du. Hundidos en la general, horrelaxe ibiliko dira batzuk, hemendik egun gutxitara, larunbatean abiatuko baita aurtengo 2026ko gizonezkoen Frantziako turra, eta gu hemen izango gara Naiz Irratian kontakizun horretan. Gainera uste dut egunen batean Xabi Arrieta ere animatu egingo zaigula gurekin turra kontatzera. Beraz, Hala da, bai. txaketa jantzi, hemen bero pixa pasako dugu uste dut. Pixka bat, bai. Beste egun bat bero pasatzeagatik. Bai, baino turrak hori eta gehiago ere merezi du, eta egia esan gogoz gabiltza entzuleok, ba, hurrengo hilabete terdian horrela ibiliko gara, gizonezkoen turra lehenik, emakumezkoena ondoren, abuztuaren 10ean edo kokatuko gara, ziklismo giroan, tarteko helmugak, sprint bereziak, Red Bull kilometroak, gainsariak, helmugak, erorikoak, maldan gora eta behera, sasi ordekako kilometroak, eta bestelakoak kontatzen. 10:23 guk maite duten tarteari egin behar diogu leku, baina hementxe gure txatean aipatu dute egun on Eneko kamiseta hori erakutsi, ba, Enekoren kamiseta da beltza. Aurretik, Bai, aurretik hola, beltza. bordatu bat dauka. Hoi da, daka, bueno, blur jartzen du, eta atzetik daka, ba, Blur taldearen Blur Hori da, Blur taldeagatik, ez da? Bai, hori da. Eta atzean daka Blur taldearen Blur diskoa. Gero diskoaren portada. Gero beste gauza bada, Hau, hau. Enekok eta Xabik, lanera etorri eta pixkat blurri ikusten dutenean goizean baina hori beste kontu bada. Nire maite duta da, ze ederra udara dator, BBK Live bereziak, Portuko jaiak, Torremolinos, oporrak, hombre, hombre, Gorka. Gorka eta Torremolinos, oso ondo ezkontzen diren, bi kontzeptu dira, Gasteizko jaixak, Bilbokoak, juju! Nahiaren jolasa, ze ondo, goiuri, ez goiuri, ez gora, uztaia, laister, oporrak. Goiuri ez zegoen hemen. Goiuri. Gora Goiuri, dantza 89, txukun, Naia Gorriz, barkatu Noa, bai hori aipatu dugu. Gaur urduri nago, sari bat emango dugulako, wow, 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 publikoa jun al da. Ba, berez ez Gorka. Aurtengo turra publikorik gabe egitea da asmoa. Baina baloratuko dugu etapa bereziren bat akaso. Eta Nekane Altzelaik ere idatzi digu egunon, ba egunon Nekane, egunon zuri ere. Atzo erreferentziak egin genitun, egin genizkizun, hemen, baina lasai, kontatuko dizugu mikrotik kanpo. Eneko, zein da zure maite duta? Bueno, atzo Atzo Enekoek, barkatu, Egia, claro. egia. Honek testuingurua behar du, honek behar du bere jaipa. Claro, atzokoa kontatuko dugu lehenengo, Hori da, atzo Enekok aipatu zuen bi maite dut zituela. Lehenengoa kontatu zuen eta bigarrena, bere bigarren maite duta zen, biharko maite duta, alegia, Hau da, gaurkoa. Hori da. Eta hortxe utzi zigun eta pista bat eman zuen, kontuz ibil dadila Benito Lertxundi. Baina argitu zuen bere bizitza ez zegoela arriskuan. Kanturen batek birmoldaketaren bat jasan zezakeela. Claro. Bueno, kontua da, gu atzo kuadriakoak Oriora joan ginela arrantzatzera, eta gu, ba, beti jute gea arrantzara nahiko motibatuak. Eta pentsatzen dugu, beti juten gean bakoitzen pentsatzen dugu gaur bai, gaur bale bat harrapatuko dugu, eta Benito Lertxundik bere abestia aldatu beharko du. Osea, guk beti hoi pentsatzen dugu joaten garen bakoitzean. Ah. Baina, claro, ze pasa zan? Ona, ona, ona. Ba, atzo ez genuela balik harrapatu, eta orduan, ba, Benito Lertxundik ez du bere abestia aldatuko. Orduan, ba, gaur nere maite duta zen, ba, bueno, Benito Lertxundik gure omenez bere abestia aldatuko dula, baina, claro, ez du aldatuko, orduan, ba ez daukat maite dutik. <laughs> Maite dut ez da bihurtu eta ya está. Tipo honek dauka. Azala, Gaina, aurpegia. eske guk ja pentsatuta genuen letran zati bat, tal, baina, Nere lagun batek esango lukeen bezala, hik merezi juki bizkarrekok. Maiatzaren 14. egunian, Orioko herri. Bueno, egia da bastante maite dut ontzat emango dugula, Bai, eh? Baina eski lehen esan diguzu gaina arrantzatzen ondo on zinatela, ezta? Bai, Zer harrapatu zenuten? Lupiak. Harrapatu zuten. Ez. Oi. Ez, Eneko? Ze harrapatu Atzo gaua luzatu al zen ba. Ez, ez zen gaua luzatu, baino kasualitatea izan zen, ba, Orion festak direla. Eta, ba, bueno, gero jaitsi ginen, ba, bueno, ez, zer, hartzera Beraz, arrantzatutako guztia usteldu zaizue. Ez, Ez, ez. Dena Ale, Orion nun? <clears throat> Itsasoan, ibaian, errioan. Itsason. Itsason. Arrantzatu genuen, bai. Bueno, arrantzatu Moiatik edo barkutik? Guau, hor ja harrapatu nazu. Ez dakit. Lurretik, harri bat. Bai, hoi da, lurretik. Rompeolasetik, esango zuek. Ez dakit, no, eske, claro, ni barrengoa naiz, ni Zizurkilgoa da. Zizurkilen itsaso asko Ostia, barrengoa. Ez, baina- Kazereskoak dira barrengoak. Kazereskoak. Zizurkilekoa barrengoa. Bueno, ba, Ba, a ber, barkatu. Barku batean zeudeten. Ez, Hoi da a ber, Ez, barku batean ez zineten. Ba, hoi da. Ez, hoi da. Ertzetik. Hoi da, ertzetik. Bale, hondartzan ez zineten. Ez, claro. Bale, edo egon zaitezkete, beraz, Zubi ondoko beste Txurruka pasa. Udaletxeko plaza Eta ondon. hor dagoen moilarri horretan, Gaixoa estresatzen ari da. Bai, olatuak eteten dituen, olatu taz hori da, defendatzen duen puntu horretan. Bai, hori da, puntu horretan, justu. Ados. Eta, bueno, ba... Ez, bueno, harrapatu genuen muxarra, baina, claro, muxar batekin ez dugu afarik ingo. Gaina, ez Zenbat zineten? Lau. Justito. Gaina, claro, gu geunden supermotibatuta eta ja, eske guk baita gure familiai abisatzei jeu, nik adibidez nire osabai esan nion, osaba, prestatu kamioi bat, ze gaur bai. Balea dator. Gaur balea dator, gaur deguna. Hedabideak ere hortxe Hoi da, zai. Nere kuadrillako beste bat baita, ja, bere gurasoei abisatzen ari zan, ja parrilla pizten hasi, ez dakit ze, berotzen hasi, ja bagoaz, baina azkenen ke ba, azkenen ezer ez. Baina, bueno, ondo pasa genuen, eta hoi da importanteena, betire parte hartzea eta ondo pasatzea. Bai, zalantzarik gabe. <clears throat> Zalantzarik gabe, ze garaipena askoren eskutan ez da egoten eta Hori da, horrekin eta gure konformatzea. esku behintzat ez. Ja, ondo. Bueno, gauza konfiantzarekin joan zinatela. Bai, konfiantzarekin ondo pasa genuela. Lau lagun, lau kainabera muxarra bat. Hori da emaitza. Bai. Hoi da, bai, bueno, ondo dago. Hostia, hori da. 25% harrapatu zuen. Hori da Paraguaik Alemania kanporatzea baino gogorragoa, eh? Ze tamaino auka? Nahi... Noa, pixat optimista izan zara, eh? Bai, Ah, bale, ez da oso handia, ostra, ez da oso bale, bai, handia. pasai naiz, Zuk irudikatu duzuna, Ja, bai, pasai naiz, pasai naiz, pasai naiz. Hori kudeatu egin behar da. Baina, uste nun igual fina zara, ez. Bai, Ez, ez da- Bale. Bale. Baina, bueno. Ez du ematen lauentzat. Baina, bueno. Claro, ez da pintxo pote bateako. Ez. Ah, pintxo pote bateako igual, bai. Hola, pintxito bat. Ja, bai, esan bat. Bueno, pintxo pote bat. Bat, hori da. Bakarrerako, hortik aurrera ja. Baina, muxarra pixka garbitu egin beharko da, zu egin, ez dakit, gau kanpingasean zartarian hola kutre xamar egin, ez dakit. Ja, ez, baina azkenen ez, erabaki genuen, ikusi genuen panorama eta esan Nik genuen, eneko lekziorik ez dut emango, Bai. ze ni naiz pertsona bat bizitzan arrantzan inoiz egin ez duena, jo duela 4 urte joan nintzen Danubi ibaia jaistera. Bai. Egin nituenan, ba, 1300 kilometro Alemaniatik Budapesteraino, lau herrialde, eta normalean piraguistok eta arrantzaleok ez dugu harreman onegia izaten. Batez ere itsasoan arrantzaleok behin kainabera bota dutela, ba, enbazu egiten dielako gu pasatzea, eta ez dakit, askotan ondo moldatzen gara, galdetzen duzu, aizu nun daukazu pitaz, ez dut ikusten, da lasai, lasai hemendik, eta ba, hurbiltzen zara edo urruntzen zara, ba, zu ez katramilatzeko, sokarekin, ez, hariarekin. Baina beti dago hor, zera, eta erreketan ere, ibaietan, ba, gu pasatzerakoan arraia uxatzen omen dugu, eta bai, zera, pasako gea 5 piraguista astean ibai batetik eta arazoa izango gara, baina tira. Kontua da Danubi ibaian ez zegoela inor, nik pasatzen nituen egunak hor inorrekin hitz egin gabe, eta bat-batean agertzen zen, han arrantzale bat, ibai ertzean. Igual herri gertukoena, ba, 5-10 kilometrora dago gertu, baina ez zera bertatik igarota. Eta hasi nintzen eurekin konversazioak izaten, eurekin ingelesez gutxi, nik alemanez gutxiago, baina Alemania, Austria, bai, giro horietan nebilen da. Baina jator, eta holako batean bati galdetu nion, a ber, aparejotako batzuk, ba, behintzat, pita pixka bat, eta, amuren bat, eta zizarreren bat edo lortzeko, ba, a ber, bazegoen nere bidean dendaren bat, ez? Ba, horrela, ba, hilabete pasatxo behar banuen, ba, zerbait harrapatzeko. Eta konturatu nintzen arrantzaleai pena ematen niela, esaten zuen gizajo hau, bakarrik piragua batean hemen Danubio ibaia jaisten, baina ze gizajo, tori, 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 no, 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 this is for you, this is for you. Eta hantxe, por Expaneko kaja batean, ba, 15 edo 20 zizare potoloak, Horrelako luzeak, finagoak, baina horrelako luzeak. Eta hantxe, ba, amu batzuk, berun puxka batzuk, eta bar, bueno, nik honekin orain, I más D egin beharko dut. Afaria badaukat, zizareak. Eta nik piraguan eramaten nuen, zera bat, manos libres moduko bat, ez? Helduleku bat, mugikorra han kokatzeko, eta orduan paleatzen nindoala, ba, podcast bat entzun nezakeen, edo lagun batekin bideoia egin, edo irudi batzuk grabatu nahi nuena. Eta hantxe jarri nuen YouTubeen, bideo tutorial bat, ea nola zizarea sartu, amuan, ze hori ere nik enekien. Orduan ikasi nuen zizarea, isatxetik, amutu behar dela, amua isatxetik sartu behar zaiola, burua mugitzen, jarrai dezan eta horrek arraia erakartzeko, eta horrelako kontuak. Bueno, ba, joan nintzen, ibaian bera. Idea gabe. Hantxe, nere banuen soka elastiko moduko bat, pixkat kazarre mosado deitzen zaion hori, padel surfean ibiltzen zareten ontzako, edo, surfeko inventoaren antzekoa, eta bar. Eta horri lotu nion pita, ba, tiroia ematerakoan, ba, zerbaitek malguki lana egin zezan, Eta bat-batean arrai batek kozka egin zuen. Atera nuen arraia. Ura nahiko errex atera nuen, txikia zen, eta bueno, orain komeria jakiteko ze arrai den hau. Eta lagun arrantzale bati idatzi nion, hori erla baduk, erla, oh, hori erla, hori jatekoa duk, baino, ba, txiki xamarra eta, bueno, txiki xamarra eta, ba, askatu egin nuen, eta esan nuen, hemen alperrik ari naiz, honekin ez dut ezer egingo, eta handiken egun pare batera edo, ez pentsa egunero arrantzatzen nuenik, ba, izokin bat harrapatu nuen. Danubioko izokina, ojo, cuidao, niri gauetan, goizeko 4:00 saltoka uraren kontra esnatzen ninduen izokin hura harrapatu nuen. Komeriak uretatik ateratzeko. Baina moldatu nintzen. Zein da historia? Ba, plastikozko poltsa batekin egin nuela sistema bat, hor bera uretan zegoela plastikozko poltsan sartu buta. Berandu egin zitzaidan, iritsi nintzen gaueko 9:00, ilun, anafaldu nuen ahal nuena, enukan argirik eta denborarik hasteko izokin bati tripak garbitzen, jakin ere ez nola egiten zen, eta hurrengo egunean arratsaldez iritsi nintzenean ja ez dakit, zein hiritara nere arraia zegoen. Buf, ze usaina. Bai, nazka, nazka. Beraz, Eneko, zer esango dizut ba nik? Zer esango dizut ba nik? Ondo izate, 4 lagun, atxalde pasa, musarra bat, enago zuek baino arrantzale hobea naizenik esateko moduan. Nik behin arrantzatu dut bakarrik, eta bueno, nere iritzia da, ematen duena baino askoz, ez zailagoa dala. Eduki behar da sekulako pazientzia. A ber, egia da, nik hemen ematetela super arrantzalea, baina ni arrantzagu naiz bi aldiz. Ah, ados. Ah, nik uste Guri salmenta bestelako egin digu, noa? Ez. Rutina bat. Bai, nik ere Nereko Adrianok- Bai, kalistenia rutina bat. Nere kuadrillakok bai. Udara, baina ni udara ez. ihesira emateko. A ber, nere kuadrillakok bai, baina ni ez. Denak zai baldin badaude, balea noiz iritsiko Hoi da. den, nik Hombre, pentsatzen claro. nuen ja zela eguneroko kontu bat hau. Ez, O urtero baina eske, behin bitan. hoi da, beti eduki behar dituzu, eduki behar da esperantza, aldan, ez dakit, Ez. gorenen. Ni ez nago bat. Bazpare, ba bueno, gero ere Bai. zure, zu gero gehiago saiatzen zarelako, eta agian, ba bueno, zoze gehiago lortu daitekelako. Bai, ba, ni jo nintzanen esperantza gora neuzkan, zen esaten nuen, bueno, ura nik hau kontrolatzet, genuen ezer arrantzatu da 4 ordu edo ginen. Gero ez da Ezer. gehiago igo, jaisteko bidea gero ez da azkarrago egitezu. Orduan poliki poliki igo, bai. ya está. Ze gauzak, eh? Bai, nik orduz pentsatu dut, igual praktikatu beharko nukeela inoiz hemen inguruan, gerora atzerrira noanean ibai batera edo ba, bertan arrantzan jakiteko, baina gero, ez dut egiten, ez dut egiten. Bueno, ba, Nera taldearen, kantu honekin ari gara eta Xabi Arridari bere maite duta ere eskatu behar diogu. Bai. Kontua da, testuinguruan jarriko dizuet, guk kuadrillakoak hurrengo astean San Fermineta joteko asmoa daukau, eta pasatzen zaigu, o pasa zaigu, ba, bidaia bat edo txango bat antolatu behar dugun egunerokotasuneko bat. Da, denak ados, data jarri, ordua jarri, autobusa hau, tal, bidaia honela egingo dugu, baina taxi, autobus, tiketa hartu behar danean, WhatsAppeko taldea hil egiten da, eta mezu gehiago ez da sartzen. Hala, norbaitek ordaindu behar duenean, norbaitek autobusak bidali, denak bai, ondo, Ez. eztabaida egoten da, nik hau hartuko nun, bai, ez dakit zer, nik orain zine, tal, eta dago momentu bat, txuf, ez dago mezurik. Norbaitek galdetzen du, ordu betera, bueno, azkenean zer, berriro ateratzen dira arrai guztiak, eta berriro baretu egiten da WhatsAppeko taldea, eta hoi, esan behar dut, bastante gorroto dutela, eh? Zait, jarrera hori, behin proposamena egite bazu, ba behintzat zuk tira, ez ideia bota, eta gero besteek antolatzeko. Ados nago, erabat ados. Eta gero ja diru kontua sartzen direnean, Oi, komeriak. Hor, gure kuadrillan behintzat ordaintzen duenak beti galerak, eh? Bai, Ia beti. Xurkerin, eh? Xurkerin, o, batzuk Kanariasen baino urrutigo bizi eta orduan atzeratuta joaz ordukin, eta handik bizumak berandu gaiatzeia. Wow. Gure bizumak egunean dauzkagu. Ez dakit. Nik ere ez. Badakau bizumik. Ja. Gure artean? Noak ordaindu zuen kroketa astelehenean hor bizum hori daukagu pendiente. Ez, ez. Egin diogu, egin diozue? Ez. Inork ez diogu egin. Horregatik esan dut pendiente dago. Ez nahi, lasai, lasai. Ze esku zabala, noa. Jo. Zein da zure maite duta, Noa? Nire maite duta da uztaila maite dut. Da 12 hilabetetatik nere gustukona, Oh. nere urteak dira, uztailien, nere amana, nere anaianak baita, eta batez ere maite ditut uztaileko planak, asko, bastante plan eukitzen ditu, gaina monitore bezala joten naiz lekutara, ta hoi, azkar pasatzen nik uste, bo, dauzkaten plan guztiengatik. Ta ja, Bai, ez da. ta ja. Ados, Ja. ados. Bai. Baina ze gehiago esate daukat uztailaren ingurun? Ez dakit, Uztaila zure, maite dut. zure Zure hilabete favoritoa. gustukoena da. Ez hasi plan guzti kontatzen, San Ferminan, Ez, ez. nere urte, nere aman urte, nere anaia dator, nere anaian urte dia baita eta ospatu ingo iteu. Gero baita, bueno, esan nizuen, baina Getaria Zarautzen parte hartuko dut uztaien. Bai, eta, Noiz da? 19, uztailak 19. Pixkat urduri nago, nere amak aurrekoan esan zidan el comentario zala noa, nik ez dizut oso prest ikusten. Orduan, bai, nere amak hau entzutu hau egingo dit, eh? Hor buelta Nere eman. amak Zuk esan, egingo dit. Nere amak ez du Ez, ez da. sinisten, ez du konfiatzen, ba nik egingo dut. Ez, nere Ez, zure amak hau entzun egingo du. Ja, nere ama aurrekoan esan nion. Ez. Irratitik ez dakit. Amaia, mesedez, ezin zaio alaba bati esan. Ja, ez duzula prest ikusten Getaria Zarautze egiteko. Ez, esan ziten. Ah, baina noa. <laughs> Zu azkenen atako zea, eta ni. Fu, hain gogorrago, pixkat pasibo-agresibo da hori, eh? Ez. Ez, eta, eske ez dakit, eta gauza da, itsason, nik normalen joten naiz igerilekua igeritea, eta itsason igeritea oso ezberdina dala, oso. Orduan, aurten bakarrik eduki dut aukera behin joteko itsasoa. Orduan, nere amak esan dit, noski noain udalekutan nijoa, aste beten. Orduan ez daukat, ezin dut entrenatu udalekutan. Orduan esan dit, edo gehiago jute gai itsasoa, edo, ni gaina, itsason igeritea bastante beldurra ematen dit. Orduan gehiago da nolabaiteko, ez dakit, proba. Erronka handi Bai, bat da. erronka Eta erronka horretan beharko zenuke zure amaren babesa. Bai. Zure amaren bultzada, zure amaren empatia, zure amaren ulermena. Hor ikuste dizu, noa, ondo zoaz. Gaina, gauza, nere familia guztia ja atera zan lehen urten, orduan taldeka joa hau. Orduan atera dianak, aurrerago joazte, ni joa atzeago. Hau da, gorroka joa taldeka, orduan ni atzeago Gorroka dijoa Bai, barkatu, da, barkatu. gaurko Euskaltzaindiaren, zaplazteko gorenaren saria. Gorroka dijoa. Eguneko zaplaztekoa Noarentzat. Wow. Bueno, ulertu jazte. Eta bigarrena bere amarentzat, eh? Mesedez, animatu Noa. Ez, Bai. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Bueno, hemen, barkatu, Gorkak esan du da polita iruditu zait gu lehen aitakin Zumaia jute ginen arrantzara. Ba, bai, ba, ze ondo. Horrelako, haurtzaro oroitzapenak eta gaztaro oroitzapenak, ba, ederrak, izaten dira. Nola zoazte, busen, nondik? Ba, hori ez dakit Gorka. Duela 3 minutu galdetu dago Gorkak. Ba, Oriora joan zaitezke. Guri igual, Gu kotxen. San Ferminetara. Edo San Ferminetara. Ah, Joan. gu San Ferminetara kotxen goaz. Gu Ni baita kotxen. Jun Eta gero, autobusa. nork gidatzen du? Lo egin eta hurrengo eguerdi. Bai, gu gauza da direkto goazela udalekuta gero. Ba. Dauzkagu. Oi. Noaren uztaila ari da upgradeak egiten une oro, eh? <laughs> Bai, nahiko gorunzko joeran. Goran hasi eta gorago bukatu. Bai, esango nuke. Goiuri, zein da zure maite dut, hau gora eraman behar duzu, eh? Nere maite duta da jende kutrea. Eta, bai, Xabi, barre egingo duzu baino. Lehen, bueno, oraindik, saioa hasi gabe geundenean, atera dut gaia, ze nago oso harrituta jendearen, kutrismo mailarekin. Ze kontatuko dizuet, hau da momentu pop culture moment, eh? Esan zigun Iñaki Soto kardashianismo politikoa egiten dugula, ba, bueno, kardashianismo politikotik, hau da kardashianismo zatia. Kontua da Taylor Swift abeslaria ezkondu egingo dela. Ara, Gero jarri jazu Taylor Swift zerbait, edo zer. Taylor Swift ezkondu egingo da Travis Kelcerekin. Taylor Swift da abeslaria eta Travis Egia esan Zetak eta Taylor Swift kolabo bat, gaur egun ja ez da hain gauza arraroa. Ojito, eh. Peio, zure baimenarekin errepidetik, pasako gara Cruel Summerera. Bueno, ba, kontua da hori, Taylor Swift dela abeslaria eta bere, bueno, senargaia dela, futbol amerikarreko, jokalaria eta oso ona gainera, eta bueno, orduan kontua da dela bikote bat oso diruduna. Ba, batek kiroletik, besteak, musika mundutik, eta bueno, ba, dirua badaukate, ez da kezka bat beraientzat. Eta ezkondu egingo dira. Eta antza denez, ezkonduko dira Madison Square Gardenen, hau dela, Knicksen, estadioan, saskibaloi estadioan. Eta Oso harritutan nauka gai honek, ze zu baldin bazara munduko pertsona aberatsena eta ia-ia Taylor Swift hori da, nola ezkondu zaitezke estadio baten barruan? Iruditzen zait kutrea, iruditzen zait, badakit jendeak esaten du, bueno, baina diru asko dauka eta orduan bihurtuko du estadioa, ez da ikusiko, gradak ez dira ikusiko, ez, eserlekuak ez dira ikusiko, pantaila ez da ikusiko, saskibaloi, hup, Hup, Kanasta. uztai, bai, uztaiak. Aroa. Aroak, ez dira ikusiko, baina hala ere, ez jarri aurpegi hori. Eta nintzen pentsatzen, saskibaloi kontakizunenetan, Iker Gurrutxaga mesedez entzuten ari bazara lagundu, uztaila da. Saskia. Uztaila, Agian. saskia. Nik Bai, baina- Juri, jup, nola ateratzen zaizu burua jup? Ez que nik, Bai. ez que nik NBA ikusten dut. Bale. Eta orduan, Hor egongo da tableroa. NBA kontrolatuta daukat. Erderaz tablero aro, Saskiratzea da, saskian sartzea, Saskia, ez? baino kanpoko burnia, uztaila izango. horre uztaila. Ah, bai. Nik ingelesez ikusten Zuk así que- hiruko bat jaurtitzen duzunean eta uztaila ikutu gabe, uste dut uztaila izango dela, baina ez dakit. Bueno, bost axola. Bai. Kontua da ez direla ikusiko, ze jendeak esaten du, ba, dirua dauka eta hori estaliko du. Baina, bost axola da leku itxi bat, nik esaten dut, ez dakit, munduko diru guztiarekin, eske, politagoa, atzo Orion Eneko egon zen lekua ezkontzeko, esan nahi dut, itsasoarekin, eta Baleakin. eta Gu atzekaldean, balea, zuek, zerua, eta orduan nauka harrituta gai honek, eta pentsatzen nuen gezurra zela. Hala, ba, norbaitek asmatu du, zurrumurru bada, baina antza denez, ze nola, asteburu honetan den ezkontza, aste honetan guztian zehar kamioiak eta kamioiak iristen ari dira estadiora, ba, batzuk, lore kamioiak, beste batzuk, alokairuzko mahaiak, horrelako gauzak. Eta orduan, antza denez, egia da. Badago beste zurrumurru bat esaten duena, hau guztia antolatzen ari direla, atentzioa desbiatzeko, eta orduan mundu guztia egoteko egun hauetan, Madison Square Gardeni begira eta jendea egoteko han kanpoan, eta benetan ezkontza dela beste leku batean. Bueno, ba, kotillo honek nauka living eta, uste dut dala denboraldiko gairik azalenetakoa, tontakeria hutsa, eta esango didazue zer egiten duzu denbora galtzen, Taylor Swiften ezkontzaren kontuekin, ba, bueno, begira, ba, batzuetan, egin behar zaio, ze garunak hartu behar du atseden, eta ni ari naiz Taylor Swiften ezkontzaren kontura, atseden asko hartzen. Ba, izu, pozten naiz, horrek plazerra ematen baldin Baina badizu, oso bete ez da, estadio baten ezkontza Kutre, oso kutre. Kutrea da, bale. Kutrea Hombre. eta Baina pixkat, esan, Xabi. Nik Goiuri lehen esan diot, han Taylor Swift ez dakit New Yorkekoa dan edo bere... Bai, han ingurukoa da, bai. Orduan, eske han dago mistika bat, Madisonen inguruan, tenplo bat bezala hartzen dutela. Bai, San Mames ere tenploa San Mames ez da. da tenploa, lehen gauza. Ui, ba. Ho, ho, ho! Hemen bestelako zauriak agertu dira agerian. Bueno, ez, baina Kasualitatea justo, Knicks NBA-ko txapeldun izan Bai, da, oraintxe, lotura dago. Duela 2 aste, bai, baina Alde hortatik, nik zerbait ikusi dezaket, eh? Baina han ez, benetan, han ezkontzea, zuk daukazun, eskura dauzkazun baliabide guztiekin. Bai, pixkat klaustrofobikoa gainera. Bai. Ze nolabait pentsatzen dut, ba, jatetxe batean, ja, baina jatetxe batean leihoak daude. Nik ikusten dut kanpora. noski. Zorte pixkatekin itsasoa ikusiko duzu, mendia, pagadi bat, danakoa. Zorte askorekin, jo, itsas labar baten gainean, erlaitzaren mugan, izango duzu zure ezkontza, Eneko arrantzan arrantzan. jarriko zara, balea dator, Benito Ezberoa kantatzera zure ezkontzan, gauz horiek gerta daitezke. Bai, hemen ez. Madison Square Gardenen ez. Ez, ez. Ez que gainera gradak Nik esan dut ingurun, ikuspuntu bat ulertzeagatik. Harmailak ingurun, eta bai. Baina, nik hau ez dakit, agian esan duzu, baina ez dut kasurik egin. Ez, agian ez, ez, Ez du kasu egin. Ez, baina, jendea Itxoin, eske Julenen txistea paralelon, bukatu Eneko. Ez, galdetu nahi dut, a ber, jendeak, osea, jendea joan daiteken, adibidez, harmailetan egon ta, ez dakit. Ez, Ah, bale, ez, Ez, ezin da. esaten nuen, agian, esan zenuelako eta ez naizelako konturatu edo. Ez. Bueno, A ber, ez da. Pello Reparaz. Esan nahi dut, Pello Reparazeko hor 40,000 sarreratxo salduko lizkizukela, baino, Aizu, Pello gaixoa, ze ez du bere harreman sentimentala saltzen, eh? Ez, ez dakit baduen ere. No, Taylor Swift ere Oso ez dakit zenbait. Orduan, Vale, ados. Baino, gero, bai. Pelloren alde hori. Vale. Bai, ze, bai, bere alde, zalantzarik gabe ari nintzen pentsatzen beste batzuen kontra. Bai. Baina bai, kasu honetan, Pelloren alde, bere harreman sentimentala ez duela Ni saltzen. Eta orain ez dute saldu, ez dute, ez bai, ez da. dituzte Gaur aipatu dugu nola esaten den, zera, saskia, uztaila, tableroa, eta Julenek esan du, hain justu, gaur uztailak bat. Buah. Oso ondo Julen, Bai, eskerrik asko. Gainditutzat ematen. Datorren astera arte. Buah. Ah, ez, larunbatean turra kontatu behar dugu. Ez, ere, gauzatxo bat erantzuteko Enekori galdetu duela, aber, hor eserlekuetarako tiketak erosteko aukera izango den. Ez, eta gainera esaten dute argudiorik nagusiena han ezkontzeko dela intimitatea eta pribazitatea, ze ezkontzen badira, ba, imaginatu ezkontzen direla, Orion. Orion, ba, helikopteroak eta dronakin eta Ah, bueno. argazkik atera daitezke eta hori ez omen dute nahi, eta orduan leku itxi bat behar dutela hori ez gertatzeko. Orduan, goratikan ere itxia da. Bai, itxia da, itxia da. Ilunbe, Hori da. baino handigoa. Baina Nueva Yorken. Bai, da. Berdin, berdin. Bai, da futbol estadio bat tapatuta. Entzuleo, gaur ere egin behar dugula kontu honekin, 10:47 nere maite dut eza, antsietatea sortzeak, oporretan ze egingo duzun. Hor nago ni. Nun? Behintzat jakin- Antsietatean. Ah, ja. Ah, justo oporretan. Ni jakin nahi nuke nun egongo naizen, eta denak sortzen dite, bai, hau nahi dut bestea ez, eta momentu, igual nahiago dut abuztuan etxean egon, lasai, Berastegiko festetara joan. Ez duzu nahi. Orion balea arrantzatu, ez dakit. Ez duzu nahi. Hori uste duzu orain, antsietatea bai. sentitzen duzulako antolakuntzarekin, baina gero Zuk uste duzu nahiago dudala Pucón inguruan, Txile hegoaldean, Bai. Patagonia atarian, Ez. piraguan ibili? Ez. Uste duzu Danubio ibaia Alemaniatik itsasoraino egin nahi dudala? Hortxe. Eske ez baitakit garaiz iritsiko naizen bueltan bigarren kafea abiatzeko, Goiuri. Baimena daukan ni gabe hasteko? Abuztuan hemen ederki egongo zara. Goiuriren antsietateak hitz egin berri du eta maite dugu hori. Goizeko 10:48 bagoaz gure gaurko lehen gonbidatu aurkeztera entzuleok. Pandemia giroko murrizketen erdian sortu zirenetik sustraitzen eta hazten joan da Oiartzungo poesia eguna eta aurten 6. ediziora iritsi da indar berrituta. Aurtengo edizioaren ardatza eta gaia azala izango da. Kontzeptu horren bidez poesiaren funtsa berretsi eta egungo kulturgintzaren zein jendartearen kezkak azaleratu nahi dituzte, ez modu azalekoan baizik eta elkarlanari eta kritika sozialari bide emanez. Asmo horrekin egitarau berezia ondu dute. Uztailaren 4ean, larunbatean ospatuko da jaialdia eta honen guztiaren inguruan sakontzeko gurekin dugu gaurkoan Oiartzungo poesia eguneko antolakuntzako kide den Oier Guillan. Egun on eta ongi etorri kafera, Oier. Egun on, berdin. Bueno, zer moduz doaz, prestakuntza egunak, jaialdia hasi aurreko egun hauek? Ba, ondo, horrelakoetan ohi denez, ba, aspalditik ari gara taldean honi bueltak ematen, beraz ja, ba, gauza gehienak bideratuak ustez, beti dago ez ustetarako tarterik, baina, bueno, ja desiatzen eguna iristeko eta gainera eguraldiaren iragarpena ona da, beraz, desiatzen. 1545 argitaletxe, hitzen lihoa eta metroko kuadroka, zabiltzate elkarlanean hor, udalaren eta herritarren laguntzarekin ere, zein da eragile desberdinen arteko saretze horren gakoa? Bueno, Oiartzunen aspalditik ari gara hainbat jende elkarrekin konspiratzen, gauzak egiten, guretzat, azken finean erantzuten dio kultura ulertzeko modu bati, ez? Eta guretzat kultura neurri handi batean komunitatea piztea da, elkarrekin lan egitea, konplizitateak lortzea eta horren baitan proiektua garatzea, eta Oiartzunen hala izan da, ba, aspalditik eragile horiek eta beste hainbat ari gara elkarrekin hartu emanean, eta hau da emaitza horietako bat, ez? Lehen aurkezpenean ondo esan duzun bezala, pandemia giroan sortu zan hau, elkarlan hau lehenagotik ere bazetorren, eta pandemiak ekarri zuen, formatu berri batzuekin esperimentatzea, eta batzuk hor geratu dira, beste batzuk, ba, ez zuten jarraitu aurrera, baino poesiaren egunaren kontu honek, ba, aurrera jarraitu du, eta bada aukera bat gauzak antolatzeaz gain, ba, elkarrekin antolatzeko, ez? Aipatu du sarreran aurtengo gaia azala dela. Zergatik aukeratu duzue kontzeptu hau poesiaren bidez? Gaur egungo kulturgintzaren, ba, kezkak eta kritika soziala, plazaratzeko? Urtero aukeratu izan dugu gai bat, besteak beste, ba, ekitaldi nagusietako batean, Bidegorriko errezitaldietan, ba, egiten dugulako urtero halako antologia bat gai baten inguruan, eta horrela ba, irakurtzen duten testu guztiek ba, nolabaiteko oihartzuna edukitzen dute irakurlearengan, ezta? Eta bueno, ba, normalean nahiko kontzeptu zabalak aukeratu izan ditugu. Aurten azala izan da, ez galdetu zehazki ze momentutan sortu zen, baina bilera batean, brainstorming jarraian gauden horietako batean, ba, aterako zan, egon ziran beste batzuk airean ere, eta azkenean horrek hartu zuen indarra, eta bueno, zabala izanik, ematen digu aukera jolasteko, ba, esan bezala, ba, testuak horren bueltan aukeratzen ditugulako, baina beti saiatzen gala, irakurketa kulturgintzara eramaten, eta lotzen metafora hori, aldian ba, beste zerbaitekin, ez? Aurten, saiatu gara, azalekoak ez izaten, nolabait esateko, metafora erraxa erabiltzen, eta bueno, bai nahi izan dugu, poesia ekitaldien inguruan, Euskal Herrian badira hainbat, historikoki egon izan dira beste zenbait, eta bueno, itxura batean, egiten dira gauzak, baina bueno, ba, nahi genion erreparatu, ba, gu geu antolakuntzan egiten dugun moduan saretzeari, ez? Horregatik antolatu dugu lehenbiziko aldiz mahai inguru bat, hau da, egitarauan badira, ekitaldi gozagarriak, gozamenezkoak, baina nahi genuen gogoetari espazioa utzi ere, horregatik mahai ingurua antolatu dugu, eta hain zuzen ere, ba, gonbidatu ditugu Euskal Herriko, Euskal Herrian literatur jardunaldiak antolatzen dituzten hainbat kide, izan zitezkeen gehiago ere, zorionez, baina bueno, batzuk aukeratu ditugu eta horiekin egingo dugu halako, bueno, ba, topaketa bat, gogoeta bat, ezagutu bakoitzaren proiektua, zerk bultzatzen dituen haien artean saretzera, zerk bultzatzen dituen, gauzak antolatzea elkarrekin, nahi dugu ezagutu zeintzu diren eredu horiek eta aztertu ea badiren zubiak, ez? Eredu ezberdinen artean. Askotan aipatu izan da kulturgintzan, ez bakarrik literaturan, bestelako ekitaldietan ere, ba, sasisareak edo azpisareak oso garrantzitsuak direla, ez? Joan eta etorri egiten dira, baina egon badaudenean, ba, garrantzitsuak izaten dira hor mugitzen garenontzat, ez? Hau da, ba, foko ezberdinak sortzen direnean, ba, ikustea ea zubiak egon daitezkeen, ez? Horretaz gain baita zuretzat, izeneko ekimen bat, egin duzue hemen, 5 idazle eta 5 ilustratzaileren lana ekarri dezute buzoi batzuetara. Zertan datza, ekimen honek, zuretzat izeneko ekimen honek? Bai, ba, azalaren gogoeta zabal honen baitan, bai ikusten genuen, agian, kostatzen zitzaiola kulturari batzuetan jendearengana iristea, ea zenbateraino geratzen garen azalean gauzak antolatzen ditugunean, ea zenbateraino lortzen dugun, tripetara iristea, eta ez fereka hutsa izatea, ez dagoela gaizki ere, baina, eta bueno, halako batean, horrekin bueltaka, etorri zitzaigun buzoien ideia, azken batean, konturatu ginen, ba, gutun azalak oso gutxitan jasotzen ditugula ja, nahiko hilda daudela, buzoiak, ez dakit desagertzear dauden, baina garai batean agian ohikoagoa zan, behintzat, adin bat daukagunon artean, postala jasotzea edo buzoia zabaldu eta sorpresaren bat edo beste topatzea, gaur egun hori ezinezkoa da, eta pentsatu genuen, interesgarria izan zitekeela asaltatzea nolabait, herriko etxe guztiak, buzoien bitartez, sorpresaz, dagoeneko ari dira iristen, hara eta hona, gutunak, eta horretarako, ba, okurritu zitzaigun, bueno, aurten egun bakarrean zentratu dugunez egitaraua, ba, egunak izaten dira normalean, eta egunen, kutsu hori hartzea sorpresaz astean zehar, ez? Hau da, eskatu diogu, 5 idazleri eta 5 ilustratzaileri, nolabaiteko, pixka bat kitsch sonatzen du, baina maitasun gutun bat idaztea poesiari, edo, bueno, funtsean ikustea beraientzat zergatik den garrantzitsua, kultura, edo kasu honetan poesia, poesia pixka bat azken finean aitzakia bada, eta idaztea sormen testu bat horrekin, edo ilustrazio bat, eta egin duguna da, ba, bikoteka nahastu, 5 eta 5 horiek, eta etxe guztietara bidali. Orduan, ba, ez dakit diren 5.000 buzoi daudenak Oiartzunen, hor inguruan, eta bueno, ba, aste honetan zehar ari dira iristen, gutun azalak, zeinetan bakarrik jartzen duen zuretzat kanpoan, ez den beste argibiderik ematen,. Eta jendea ari da, ba, sorpresaz jasotzen, ez? Eta horrekin lotuta, ba, bada Oiartzunen gazte sortzaile talde bat, Orgasmo izenekoa, eta haiekin kontatu dugu, ba, performatzeko pixkat iritsiera hori, eta egon dira, ba, hainbat lagun herrian zehar, astean zehar sorpresaz azaltzen, antzesten zer den sobreen iritsiera hori, ba, kotxe batekin, bafle batzuekin, kalean zehar, sartu dira ezohiko lekuetan, agertu dira piszinara, eta nolabait, ba, sobreen iritsiera hori antzesten, ez? Eta bueno, iruditu zaigu interesgarria zela, karrerilla hori hartzea aste osoan zehar, apurtuz nolabait, jendearen egunerokotasuna, eta neurri batean ere iragarriz, ba, larunbateko egitaraua izango dena, ez? Bueno, zuk aipatu duzu, pasa den urtetan egunak izaten zirela eta aurten, ba, bueno, eguna izango dela, uztailaren 4a, larunbata, baina ez da egun makala izango, ze izango da nahiko zer egin, adibidez, goizeko 11etan hasiko da, Ugaldetxon ibilbide poetiko batekin. Zehazki zer topatuko dute bertan, gerturatzen direnek? Bueno, ba, apur bat gogora ekarriz nola sortu zan, hau pandemia giroan esan dugu, garai hartan murrizketak zeuden, gauzak antolatzeko zailtasunak, elkartzeko eta bestelakoetarako muga handiak, eta okurritu zitzaigun, ba, ederra izan zitekela, naturan, bidegorriak zeharkatzen du herri osoa eta mendiraino iristen da. Orduan, ba, ederra izan zitekela, hastea, bidegorri zati bat egiten, bertan errezitaldiak egiten, eta gure ametsa zan urtero zati bat egitea, bidegorrian gora egitea, eta noizbait, ba, Aiako herrira iristea eta bertan, ba, kontzertu edo festa batekin amaitzea, ez? Eta, ideia horri jarraika urtero zati bat egiten ari gara, noizean behin apur bat desbideratzen gara bide nagusitik auzoetara iristeko, egon izan gara Karrikan edo Ergoien bezalako auzoetan ere, eta aurten, ba, Ugaldetxon egingo dugu parada. Eta, bueno, funtsean izaten da urtero gauza bera, ez? Ba, egiten dira hiru errezitaldi, hiru gune daude, hiru soinu ekipo, hiru leku ezberdinetan, atrilekin, aulkiekin, eta bar. Lehenengo gunean, herritarrek, aurten azalaren inguruko poemak irakurriko dituzte, prestatu dugu halako antologia bat, euskal literaturan oinarritua, eta, banatu ditugu herritarren artean, egin zan deialdi bat herrian, Bolondresek bere burua aurkeztu zuten, eta orduan, bakoitzak poema bat hartuko du eta azalaren inguruko poema bat irakurriko du. Gero egoten dira bi aktore, bideratzen dutela jende guztia, artzai lana egiten dutela, nolabait, eta bigarren gunera eramaten dute, oinez joten da gara bidegorritik, eta hor, bigarren gunean, herriko idazleei gonbidatzen zaie azalaren inguruko testu berri bat idazteko eta irakurtzeko, orduan herriko idazleak izango dira protagonista, eta berriz ere aktoreek, hartzen gaituzte, joango gara beraiekin hirugarren gunera, eta hirugarren gunean, normalean, urtean bertan liburuak plazaratu dituzten, poesia liburuak plazaratu dituzten euskal idazleak gonbidatzen ditugu, lau bat, beren poemak, urteko poemak irakurtzera. Horren ostean, batzuetan egin izan dugu auzoak aukera ematen bazuen, bazkari herrikoi bat, aurten egingo duguna da halako zizkamizka kolektibo bat, azken gunean, zelai batean, eta hori izango da goizekoa, ez? Oso ekitaldi zentrala da guretzat, oso parte hartzailea, oso giro ederra egoten da, orain arte gezurra badirudi ere, edo ez, aldaketa klimatikoarekin, baina urtero eguraldi ederra izan da, aurten ere ematen du hala izango dela, eta horrek, bertako inguru ederrean, oso giro polita sortzen du, ez. Bai, arratsaldean ere izango da zer egin, adibidez 5etan izango da mahai inguru bat poesian oinarritutako kultur ekimenak. Badago sarerik hor, hainbat, Euskal Herriko hainbat egitasmok baita parte hartuko dute, arratsaldeko 6:30etan izango da errezitaldi poetiko musikatua, eta bertan parte hartuko dute besteak beste, Oihana Arana, Leire Bilbao, Itxaro Borda eta Jon Garmendiak, eta hor egongo dira, giroa musikatzen, Xabi Belaunzaran, Julen Etxebeste eta Oihan Gastezi, eta ondoren dago tartetxo bat niri egia esan atentzioa deitu didana, eta nahikoa bitxikeria izan dena, dela 6:30etan, Letitaren potato izeneko, edo potatu, izeneko, tatuaje saio bat, eta bertan da, euskarazko poema zati bat doan tatuatzeko, doan tatuatzeko Ze ona, dela. eh? Bai, egia esan niri nahiko, ideia oso originala iruditu zait, ze egin Hau inork inoiz egin du oso bakanka edo, baina guztia eramatea holako proposamen oso batera, eta Oso oso gauza ederra iruditzen zait. Bai, niri ere irakurri dudanean, egia esan dut, ostras, ze poetikoa ere aldi berean, ez? Azalean, ba, zuri gustatzen zaizun esaldi bat edo tatuatzea. Eta bueno, eguna amaituko da Mizeren kontzertuarekin arratsaldeko 9:00. Bueno, ikusi dugu, ba, badagoela behintzat zer egin egun horretan Oiartzunen, hori hor ez dago zalantzarik. Eta, bueno, nik galdetu nahi nizuke nola irudikatzen duzun, ba, bueno, Oiartzungo poesiaren eguna etorkizun hurbil edo urrun batean. Ufa, ba ez dakit. Oraingoz, ba, lantaldea zabala da, giro ederra dago, eta horrek ja bultzatzen gaitu aurrera, ezta? Eta, bueno, esan dut hasieran, ba, gure ametsa zela bidegorrian gora egitea eta Jakoarrira iristea eta hor festa bat antolatzea. Brometan hasi ginen ideia horrekin, eta baina, bueno, baina batzuetan bromak arriskutsuak dira eta forma hartzen hasten dira eta errealak bilakatu daitezke berdin ametsekin eta hala izaten ari da. Orduan, ba, bueno, irudikatzen duguna da jarraitzea, lortzen badugu jarraitzea giro, gure arteko giro honekin, parte hartze, herritarren parte hartze maila honekin eta bidegorrian gora eginez, ba, ez litzateke txarra ja pentsatzen hastea zein izango den festa horren muina eta ze kontzertu edo zer antolatuko dugun, ez? Eta bueno, oraingoz behintzat urtero ez gara itxi gehiegi, urtero esperimentatu dugu formatuarekin, ez gara tematu beti gauza bera egiten, aurten egun bat da, iaz izan ziran 3, iaz etxeetan, jendearen etxeetan errezitaldiak antolatu ziran, beti jarraitu dugu esperimentatzen eta horrek ematen digu aurrera jarraitzeko indarra, ez? Orduan horrela imaginatu nahi nuke. Ba, guk ere horrela imaginatuko dugu, eskerrik asko Oier Guillan, uztailaren 4an, ba, larunbat honetan ospatuko den Oiartzungo poesiaren egunaren, ba, inguruan hitz egiteagatik eta baita xehetasun guztiak, ba, ez, emateagatik, eta zorte on larunbat honetan eta baita hemendik aurrera etorriko den guzti horrekin. Ba, eskerrik asko, eta oraindikan garaiz zaudete zeo zer tatuatzeko, badago lekuren bat, beraz, animatzen bazarete, abisatu. Eskerrik asko ba, Oier Guillan, burura etorri zaite bien bitartean tatuatu zenidan zerua, iraganeko euskal musikako esaldi horietako bat, eta nor daki, akaso animatuko ote naizen ni. Aurrera egin behar dugu entzuleo, goizeko 11:04 ditugu, eta gure hurrengo gonbidatua dagoeneko prest dugu telefonoaren bestaldean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta entzule, gure hurrengo gonbidatu aurkezteko, gurean da berriz ere Noa Gaztañaga, eta, bueno, egia da hemendik ez zela urrundu, baina mikrotik isilik izan dugu orain arte. Baina egun on berriro, Noa. Egun on. Azken urteotan etxebizitzaren arazoa behin eta berriz jarri da mahai gainean. Gazte askok zailtasunak dituzte etxea aurkitzeko eta herri txiki askotan gainera biztanleria galtzeko arriskua ere gero eta handiagoa da. Baina aldi berean badira urteak hutsik edo erabilerarik gabe dauden baserri ugari ere, denboraren poderioz hondatzen ari direnak. Bi errealitate horiek uztartzeko asmoz jarri du martxan Zuiako udalak proiektu berri bat. Helburua da erabilerarik ez duten baserri zaharrak identifikatzea, haien egoera aztertzea eta etorkizunean etxebizitza bihurtzeko aukerak ikertzea. Modu horretan ondarea zaintzeaz gain, etxebizitza beharrari ere erantzun nahi diote. Momentuz, lehen urratsetan dagoen proiektua da, baina dagoeneko interesa piztu du etxebizitzaren arazoari beste ikuspegi batetik heltzen diolako. Nola sortu zen ideia? Zer pauso emango dituzte hemendik aurrera? Eta benetan izan al daiteke beste udalerri batzuentzat ere eredugarri izango den ekimena? Horren guztiaren inguruan hitz egiteko gaur gurekin dugu Agustin Otxoa, Zuiako udaleko zinegotzia. Agustin, egun on eta ongi etorri bigarren kafera. Egun on. Eskerrik asko, kafeagatik. Bueno, Agustin, pixka bat azaldu ez sarreran, Zuiako udalak, bueno, bota zuen proiektu berri honen helburua. Azaldu zu pixka bat lehenik eta behin, nola sortu zen ideia hau eta zein behar ikusi zenuten, halako proiektu bat martxan jartzeko? Bueno, pues, apur bat ondo azaldu duzu sarreran, ez da, hor, ba, aspalditik ikusten dugu, bueno, lehengo baserriak, pues, bueno, alderdi askogatik eta arrazoi asko direla medio, pues, ezin direla, ez dutela erantzuten, garai batean eta oraintsu arte izan duten eginkizunetara, ez da, eta bueno, pues, neurriz handiak dira, pues, zera, pues, bertan bizitzeko, bueno, etxe bizitza baino, bueno, lantoki ere bazirelako, ez da? Lantoki izaera hori galduta daukate asko eta asko, eta, bueno, pues, eta nahiz eta mantendu igual, nekazaritza edo abeltzaintzaren jarduna, pues, hortik, baserritik kanpo egiten da, eta, bueno, baserriak, pues, gainbeheran doaz, eraikuntzaren aldetik, ez da? Hor guk, bueno, gure kasuan populazioa mantendu izaten dugu, baina ezin, ba, eta zoritxarrez mantentzen duguna da, etxebizitzaren oso garestia dira gurean, eta ez dago modurik hor, eta bueno, udalak ez dauka eskumen handirik edo ahalegin edo, ahaleginak egin arren ez du zera, ez dugu lortzen, pues prezio hori eskura jartzea, bueno, pues, gazteen eskura, eta gainera kasu honetan, bueno, pues, dimentsioak eta oso handia dira, eta bueno, oso zaila da halako eraikin handi batean familia bakar bat edo eraikitzen Bueno, hortaz, aspalditik pentsatzen bueltaka ibili gara, eta bueno, momentu honetan, bueno, batetik ja hor erabakia hartu dugu, eta bueno, pixka bat behintzat, hastapenetan dago kontua, eta bueno, nik uste dut hor erakunde ezberdinetan ere badira subentzio bideak, eta bueno, finantziatzeko, eta bueno, esploratzera goaz bide horiek. Lehenengo eta behin, jakinda, bueno, ia, zera, pues, baserrien egoera, baserri horien egoera nola den, bai jabetzari dagokionean, bai eraikuntzari eta arkitekturari dagokionean ere. Bai, gainera, Agustin, askotan hitz egiten dugu, ez, etxebizitza berriak, eraikitzearen inguruan, baina zuek kasu honetan proiektu honekin kontrako bidea hartu duzue, hau da, lehendik dagoen hori, aprobetxatu duzue. Hori da, hori da. Bai, zergatik erabaki duzue, erabilerarik gabe dauden baserrietan jartzea, ba, arreta? Jo, nik uste dut hor ondareari dagokion zera alderdia potente behar du, eta nik uste dut, ni behintzat hala sentitzen dute nire burua behartuta, eta nik uste dut udal moduan eta erakunde moduan behartuta gaude, bueno, pues, gure ondarea, gure paisaia, gure guk, bueno, eskuratu edo jaso duguna behintzat, hobetu eta ondorengoei uzteko, ezta? Eta nik uste dut hor ez dut ikusten hor, bueno, areago, osea, nik uste dut hor, munduan bera etortzen zait nire behintzat, eta pentsatzen dut jende askori ere, pues, halako eraikuntza edo dotore bat, bueno, jausten edo erruina eginda ikusten dugunean, ezta? Eta nik uste dut hor behartuta izan behar dugu, eta bueno, nik uste dut hor etxebizitzaren kontuan denetarik izan behar dugu, bai berria, bai zaharra, bai eta nik, bueno, eta, bueno, nik uste dut zahar berritzeak dauzkan abantaila handienetako bat, bueno, pues dira, desabantailak ere izango ditu, baina nik uste dut hor, bueno, pues, gero ondorengo azken emaitza, pues ezin dotoreagoa dela, ez? Bai, gainera, bueno, zer esanik, bai, zer esanik ez, baserriak, Euskal Herrian nolabaiteko figura garrantzitsua dira, ez? Baina askok, urteak daramatzate, ba, hutsik edo hondatzen, eta batzuetan, pena ematen du, ez? Ikusteak, nola galtzen den ondare hori. Momentu honetan, badakizue zenbat baserri egon daitezkeen egoera horretan, Zuian? Ez, ez, eta egia esan behar da, eta izintzi esan behar da, gurean ez da bereziki lazgarria egoera, ze gehienak ondo daude, eta igual, nahiz eta ez erabili gutxi erabili, bisitak, osea, astean zehar edo baten bat joaten da, eta bueno, gutxieneko mantentze lanak egiten direla. Holan jaiste bueno, oso gutxi dira. Pues ez dakit, bat esango nuke udalerri osoan, ez dakit. Baina hala ere hori hor, egoera horretara iritsi baino lehenago, eta bueno, eta etxebizitzaren arazoa norainokoa den ikusita, ba, pentsatu, bueno, pues goazen zera, urratzera bide hau, eta ia zeo zer lortzen dugun, ezta? Bai. Osea, esan nahi dut, gure eremuaren, gure eremuan ez da hala, katastrofiko alde horretatik ez da nahi dut, baserriak oro har mantentzen dira txukun, eta bueno, pues, ba, egia da asko gero eta gutxiago erabiltzen direla, etxebizitza moduan ere, eta bueno, bigarren etxebizitza moduan erabiltzen dira, asko, gero, bueno, pues, noizean behin, etortzen da jabea eta zeo zer gutxieneko zerak egiteko. Baina, bueno, nik uste dut hor, bueno, eskuratu ahal baditugu horietako batzuk behintzat, etxebizitza eta, bueno, herrietara bizitza eramatea, eta gazte bizitza baldin bada, pues ja, umeak eta, pues beste, nik uste dut beste, ba, ekarpen handi bat izango litzateke, ezta? Bai. Bueno, proiektu hau aurkeztu berri duzue, eta agian jende askok pentsa dezake ez, segituan obrekin hasiko zaretela. Konta iguzu zu pixka bat, zein izango da hemendik aurrerako prozesua eta zein izango da, bueno, zein izango diren lehenengo pausoak. Bueno, guk, osea, lehentasuna daukagu jarrita, bueno, pues, aztertuko ditugun baserrietako bat, ba, pues ez dakit, edozein formula dela medio, bai udalak eskuratu, bai, bueno, bitarteko moduan egin eta, bueno, eta jabetza eta jabe eta erabiltzaileen balizko erabiltzaileen arteko bitarteko lana eginda, bueno, hor, lehendabiziko urratsak eman nahi ditugu, pues pixka bat eredu bat, eta, bueno, geu be ikasten joateko, eta, bueno, nik uste dut, eta jendeak ikus dezan, pues, halakoak ere egin daitezkeela eta animatzeko, eta zorionez, bueno, pues, hasi garenetik, behintzat, bueno, gehienak, claro, dira, pues, bizi nahi duten jendearen, zera, informazio eskariak, eta ez dakit zer, eta, bueno, baina baten bat, jaberen bat ere animatu da, eta, bueno, deitu du, eta, bueno, pozik gaude oraintxuko emaitzak, baina, bueno, nik uste dut ere pazientzia izan behar dugula, eta, bueno, pues, zintzo izan da, bueno, halako gauzak luze jotzen dute, segun ze trataera, ze, bueno, ze prozedura behar dan, gero obrak berak ere, bueno, pues, ez dakit, esatera joan, bueno, urtebeteko obra izaten dira, bueno, gainera obretan, edo sartu den edonork badaki zer esan nahi duen horrek, eta, bueno, luze, osea, nik, egia esan, lehentasuna daukagu mugitzen hasteko, baina, bueno, hau luze, honek luze joko du. Bai, gainera, bueno, prozesu honetan, baserrien jabeekin ere harremanetan jarri behar duzue, eta gero, bueno, udaletxeekin, nolako erantzuna jasotzea espero duzue jabeen aldetik? Bueno, momentuz, egin ditugun, bueno, guk, izan ditugu diagnostikatu, bueno, holako, bueno, hautagai izan daitezkeen batzuk, eta, bueno, dei batzuk egin ditugu, eta, bueno, harrera nahiko ongi, nahiko ona, eta, bueno, behintzat prest, zera, lehenengo azterketa hori egiteko, eta, bueno, ia horretatik zer ateratzen dan. Eta gainera, Bai, noski, pozik. bai, gainera noski baserri guztiak ez dira egoera berean egongo. Aztertuko dituzuen eraikin guztiek izango dute etxebizitza bihurtzeko aukera, ala kasu bakoitza banan-bana aztertuko duzue? Claro, hor, askotarikoa dira, ez? Ba, etxe baserri, ez dira orain ikusten ditugu nola urbanizazio monotipiko horiek, ez, baserriak, bakoitzak bere erakoa da, bakoitzak bere alde, bueno, bere zerak, potentzialak izango ditu, eta horiek, hori da pixka bat azterketaren helburuetako bat, ez da? Ikusi zenbateko potentziala izango lituzke zera, pues etxe bizitzak, 3, 4, ez dakit gehiago egin daitezkeen, zeraren batean, baina bueno, ikusi hori eta bueno, hor, bide horretatik jo, hori da pixka bat azterketaren helburuetako bat. Eta baserriak aukeratzeko garaian adibidez, zein izango dira aukeratu, bueno, zein irizpide erabiliko dituzue baserriak aukeratzeko? Hombre, pues nik uste dut hor, denetarik batetik, alde materialetik edo nahi bada, pues hori, pues, egoerak ere asko markatuko du, egin beharreko aldaketak eta obrak, lasterrago edo azkarrago egitean izateko, eta bestetik, pues, jabeek izango lituzketen zera prestutasuna, pues hori, edo transmititzeko edo parte hartzeko zerean, edo, bueno, bi horiek izango lirateke giltzarri. Bai, gainera, bueno, zuek, proiektuan ongi azaltzen duzue, ez? Helburua ez dela soilik, baserriak berritzea, baizik eta noski herria bizirik mantentzea ere. Proiektu honek gazteei herrian geratzen laguntzea espero duzue zuek? Bai, hori da esperantzaetako bat. Ez doaz bereziki enfokatuta gazte jendearen gana, baina bai, helburu, helmuga, vamos, jasotzaile lehentasunezkoak izango lirateke. Bai, bueno, eta Gazteak eta, bueno, eta herrietara bizitza eramatea, eta, bueno, pues, populazioaren adina ere, jaistea, eta, bueno, bizitza ekartzea herri txikietara. Bai, eta gainera, bueno, ondo ateratzea da proiektua, espero dugu, beste herri batzuentzat ere eredugarri izan daiteke. Beste udalerri batzuek interesa agertu al dute, edo uste duzue antzeko ekimenak zabaldu daitezkeela beste herrietan? Seguro egongo direla hor nonbait, igual gu baino aitzinago doazen batzuk, baina esan dut, bueno, inguruetatik ere, bueno, pues egon da eta dago holako ekimen bat, ez, bueno, ba, espero dezagun ondo ateratzea eta ahal denik eta gehienek kopiatzea. Bueno, ba, ja... Eta gure esperientziatik irakaste aldi izango duguna ere prest transmititzeko, jakina. Bueno, ba, dagoeneko azken elkarrizketekin amaitzeko, barkatu. Azken galdera moduan, urte batzuk barru atzera begiratuta, zer gustatuko litzaizueke zuei proiektu honetaz esatea? Hau da, zein izango litzateke arrakastaren neurria nolabait zuentzat? Pues 10 baserri, 41 familia bertan bizi direla, ikusita. Ez, ikustea hori izango litzateke izugarrizko emaitza. Bueno, ba, Agustin, hori betetzea espero dugu. Mila esker guregana etortzeagatik, bueno, guregana ekartzeagatik proiektu hau. Eta, bueno, aurrera ematea espero dugu proiektua, eta beste bat arte, Agustin. Zuei ere eskerrak zabaltzeagatik. Bai. Hurrengo arte. Agur. Eskerrik asko, ba, Agustin Otxoa Zuiako udal zinegotziarekin aritu gara entzuleok, Zuiako proiektu hau baserrien eraberritze eta, bueno, ba, etxe bizitza arazo gatazka honi soluzio emateko bidean, ba, gauzatzen ari diren proiektu hau. Gehiago ezagutzen eta guk aurrera egiteko segituan, Naia Alkorta izango dugu gurekin jolasean eta bizi xamar esango genuke gaizto xamar etorri dela Naia Alkorta. Keep calm and bigarren kafea. Entzuleok, jarraian datorrena bigarren kafearen historian, hobe esan da, nolabait gordeko dugun mugarri horietako bat izango da. Naia Alkorta Elezgaraik beldurtu gaitu guztiok azken aste hauetan, esanez mahai jolas bat ekarri behar zuela bigarren kafeko denboraldia agurtu aurretik. Eta hemen, zin dagizuet, Noa, Eneko, Xabi, Goiuri eta biok gaudela pixkat beldurtuta. Bai ala ez? Bai. Bai. Ez, pixkat ez. Asko. Xabi dago, Xabi dago hegazkin batetik parapentean bota, o parakaidas batekin bota beharko balutu bezala. Bai, bai. Preparau. Noari behintzat abestia gustatu zaio. Ni bastante lasai nago. Lasai zaude? Bai. A lo loco. Naia Alkorta Elezgarai, egun on. Egun on. Begira ze sortu duzun. Tentsioa. Tentsioa. Ondo dago hori. Zuk ez daukazu hotzik? Nik ez. Ei. Bero nator. Ba, mahai jolas bat, eta mahai jolas horren, ez dakit, holako lege moduko batzuk, dadoak, txartel batzuk, Naia Alkorta, zuk aurkeztu beharko diguzu jolasa. Bueno, bigarren rooibosa deitzen da, kafea gustatzen ez zaigun omenez. Goiuriri gustatzen. Bai, barkatu, nik hemen ez dut revelatu behar kafezalea naizelako, baizik eta Goiurik eta zuk 2026ko ekaina bukatu den honetan, ez dituzue hartu 10 rooibos urte guztian zehar. Bai, gehiago ere, bai. Goiurik ez. Zero. Ah, Goiurik zero. Zero. Vale. Ez dut, denboraldia hasi zenetik? 1984ko urtarrilaren 10etik, jaio nintzen eguna horixe izan zen eta ez dut rooibosik hartu. Naia Alkortak bigarren kafean ez du rooibos bakar bat hartu. Bat, bakarra. Bat. Bai. Bueno, venga, ba, ontzat emango dugu. Beraz, bigarren rooibosa. Bueno, jolasa prestatu dut eta hemen tentsioa agerikoa da, baina, bueno, mahai jolasetan ibili baldin bazarete, eta ez baldin bazarete ibili ba sentitzen dut, haurtzarorik ez duzu eduki. Tablero bat dago, bastante kutrea, esan nezake umeekin egin dudala eta horregatik dagoela hain gaizki, baina ez, nik egin dut. Eskulan mota hauek, ba ez dira nere fuerterik onena. Kasilla batzuk korrituta bezala daude, hemen ez dugu inor epaituko horregatik. Arauak, bueno, oso erresa da, dado batzuk edukiko ditugu, bakoitzak kolore bat, fitxa batzuk, eta laukitxo bakoitzak kolore bat dauka, badaude kasilla berezi batzuk, Eneko erne dago, a ber, ze gertatzen den, piano bat dago, kafe bat, Enekok ja trampa egin nahi du. Mikro bat. Ez dakit zer egiten zait, zenbakiik ez daudela ordenen. Ez daude eta? Claro, vale. Apa! Jolastera. Esaten nun, claro, vale. Jolastera etorri gera eta Eneko ja ari da tranparen bila. Bueno, zubi batzuk daude, zubiak norantza bikoak dira, hau da, segun non erortzen zaren aurrera edo atzera egingo duzu. Pianoan erori ezkero txanda batez ezingo duzu jokatu, mikroan erori ezkero, bi txanda pasa beharko dituzu besteen jokaldiak espikerra bazina bezala kontatuz, eta aurrezko kasillan erori ezkero aukeratu beharko duzu galdera nork erantzungo duen zure partez, eta ongi edo gaizki erantzuten duen, ba, aldeko edo kontrakoa biontzat. Kategoria desberdinetako galderak eta proposamenak daude, eta erantzun oker bakoitzean arropa edo osagarri bat kendu beharko duzue, eta ez, ezin duzue orain gauza gehiago soinean janzten hasi. Hemen guanteak eta denetik jantzi ditu jendeak, beraz prest gaude. Jokotik atera nahi baldin badu norbaitek Jumanji esan dezake, baina beste guztiok erabakiko dugu atera daiteken edo ez. Hau, hemen ez da demokraziarik existitzen, sentitzen dut Xabi. Xabi ja esatera zijoan. Eta ez gara politikoki zuzenak izan behar, onenak irabazi dezala edo tranpa gehien egiten dituenak. Epa. Beraz, hasiko da mahaiko gazteena, baino adin sentituaren arabera, eta zuek hirurak, ba, sentitzen dut, baina lehengoan esan genuen bezala gazte-gazteak ez zarete barrutik. Beraz, Goiuri edo Iñigo. Nahi duzu. Ah, ez, ni señora bat naiz. Adin sentituagatik baldin bada, uste dut hemen gazteena ni naizela, sentitzen dut. Sentitu behintzat, zu sentitzen zara denetan gazteen. Nik baita bai izan baion. Bai. Bueno. Beraz, has dadila Iñigo. Fitxak banatuko dizkizuet, Bale, hala ere, entzulea berriro kokatzeko, Enekok azalduko die entzulei, zein diren hiru lege oinarrizkoak. Ba, oraintxe bertan galdu naiz, eh? Ah, ara. Tranpak egin daitezkeela. Tranpak egin daitezke. Vale. Bat. Bigarrena, Goiuri? Nik entzun dut. Bueno, ba, jarraitu. Doratuak diala, zuk erabakitzen duzu zein jolastuko han, ezta? Hori da nork erantzungo duen, bai. Ba, ondo gaizki egon Bai. besteak zuri kondizionatzen dizu. Mikrofonoa ere badago, eta mikrofonoan erortzen baldin bazara, txanda pasa moduko bat da, zuk ezin duzu erantzun. Eta pianoan ere? Ez, bai. Ez, Goiuri hori ez da zuretzat. Tx, tx. Ah. Ah, kolorek nahita daude. Ah, trampa dago hemen. Trampa dago. Ah, dena pentsatuta dago. Dena dago pentsatuta. Gauza, ez dakit nik, auzitegi gorenera joko dut. Ez, horra ez, mesedez. Esateko hemen ez dela baldintza berdintasuna bermatu, eh? Hemen gogor ari dira jotzen, auzitegi gorena eta holako kontuak, eh? Ahí va. Bueno, ba, prest baldin bazaude. Itxoin, baina, hau ordu niretzat bai? Ez, alderantziz, Zure amorea da. Nere amorea da. Ba, Xabina urdina da. Xabi, lasai, hartu arnasa, mesedez. Hombre, Ados. uste dut, bi Bi daude, beste baten bat. Ados. Enekok bi dauzka. Zergatik? Ah, yo qué sé. Bueno, Es que hasi, kuriosoa bueno. da, ze dado baten zenbaki batzuk margotuta daude. Bai, baliteke. Bueno. Ema, beldur. Bueno, adostu dugu Iñigo hasiko dela. ez? Vale. Bera delako sentimentuz gazteena. Ez, sentimentuz ez. Sentimentuz Arimaz. eta vibraz eta arimaz eta dena. Zarete jende oso xarra. Zuek? Venga. Arrazoi. A tope. Venga, hasi. Venga, ba. Irratian gaude, kubetilari ematen baldin badiozu politago gelditzen da. Zoragarri, eta orain Iñigo ari da astintzen. Dadoa bota du. 9. 9. Ze kolore zinen, gorria? Ze kolore? Ni gorria naiz. Gorriak Nere galdera da. Esan. Dadoko koloreak zerbait esan nahi du? Osea, lau gorri zotea ez da kentzea, ez? Ez. Ez. Vale, vale. Bale, erresa tokatu zaizu. Zer da indarkeria ekonomikoa? Jarri 3 adibide eta 10 segundu bakarrik dauzkazu. Indarkeria ekonomikoa da zure lan baldintzak eta genero arrakalak sortu dizun abantaila ekonomiko horren bitartez, haustura baten ostean, diru gaitasun hori baliatzea zure bikoteari, biolentzia egin edo kaltea sortzeko. Eta ez ditu 3 adibide jarri. Ez dituzu 3 adibide eskatu Baina eski 3 adibide 10 segundutan ezin dira eman. Sentitzen dut. Esan dugu hemen ez dagoela, ez dela demokratikoa, Guri ez saiatu. mahai joko hau. Nik 10 segundutan pentsatzen da, ez? Claro. Bai, bai. Ba, lehenengoa zelako utziko diogu. Bai, nik Bastante ontzat erantzun ona eman dut, dut, bai. baina claro, 3 adibide 10 segundutan ez ziak kabitzen. Jolastera etorri gara. Venga, nik bozkatzen dut ontzat emango nuke nik Hori da arauetako bat, eh? Besteok erabakiko dugu erantzunak egokiak diren edo ez. Bai, ba nik uste dut ondo erantzun duela. Orduan, nik esaten duen pertsonak ez dauka Botererik. Ni boz ni boto. Hori da. Dakana da dado batzuk ta ia. Eta hori Batzuk edo bat. Dadoa eta presio asko. Venga, ados zaudete Iñigoren erantzuna ontzat emango dugu? Venga, bai. Bai. Xabik ez du arnasik hartzen. Urduri dago, urduri dago. Zuk erabakiko zu. Eta orain zer gertatzen da? Guk ontzat eman dugu Iñigoren Bale, ba, erantzuna. Hurrengoa ze aldetaraka? Areto. Ezkerrera edo eskuinera? Beti ezkerrera. Beti ezkerrera. Beti ezkerrera. Ah, orduan zu. Orduan noa. Ah, bai, egia. Beti ezkerrera, baina disleksikoekin, ba, beste kontu batzuk dira. Beste ezkerrera. Beste genero arrakala bat dago hemen. Barkatu. Bost. Bost. Eh? Eta Ondo ze dago bost. kolorekoa? Ez dago bost, beraz. Pasa txanda. Ala. Bale, ba, Enekoren txanda orduan, putada, eh. astindu. Ai, ene, ai, ene, ai, ene. Bez, orduan egin zitzen bost tokatu. Zazpi. Zazpi. Ze kolore? Urdina. Zazpi, ez, Ah, horia. horia urdinera, barkatu. Disleksikoak, daltonikoak. Ez, uste nuen kasilla. Egia ala gezurra. Erasotzailearen profila gizon ezezagunarena da, normalean. Baina nahi hau zet kolore gaizki hartu zula, ez da? Horia da. Ah. Ai, ai, Hori jolin, da, bai, barkatu. ez da? Bai, urdina. Ja egin du. Ja egin du, Ja egin du. Bai. Txen, barkatu, errepikatu Bai, berriz, eh? mesedez. Denbora, denbora. Erasotzailearen profila gizon ezezagunarena da normalean, bai edo ez. Ez. Bale. Hurrengoa. Bueno, hurrengoa. Baina Erantzuna zuzena da, ez? Ez da, bai, ba, hurrengoa, ez da ezer gertatu. Ah, Bueno, bai, esan beharko dugu, erantzuna zuzena da. Bai, erantzuna zuzena da. Zuzena da. Erasotzaileak normalean erasotzaileak biktimaren inguru gertuko edo ez hain gertuko, baino ezagunak izaten dira. Hori da. Oso ondo, ba, Xabiren txanda. Ondo higan nahi, guk lan hau egin behar dugu? Nahi. Osaketa lan hau edo ez? Nahi duzu. Nahi duguna, bale. Nik uste dut entzuleak merezi duela, Merezi ez? duela. Pixka bat kokatzea. Kalitatezko programa. Hori da. Zortzi. Zortzi. Zortzi badago. Eta urdina da Xabi, eta zortzi Baina izarra horia. Izarra horia. Izarra horia. Hori lehen horik aipatu dan kolorea. Bai. Barkatu. Egia ala gezurra. Bortxaketa izateko erresistentziarik egon behar da? Ez. Besteok, zer diozue? Ez da. Ez, ez. Ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa. Resistentzia egotea kontsideratzeko, bueno, erasoa bortxaketa izan den ala ez den izan. Bortxaketa gehienak erresistentziarik gabekoak izaten direlako. Halaxe da. Oso ondo, Xabi, Ez dago ikusten? hain zaila, ez? Oso ondo, Ya Xabi. está, Xabi, ya está. Goiuri, Oain, venga. Jumanji. Nik bota behar dut. Bakarra antzun, ehuneko. Lau. Lau badago. Lau badago. Bai, gorria. Ni naiz morea. Galdera gorria. Sardina, bakalau. Osea, bost ate behar da hemen. Ikusten danez. Hau emaiozue Goiuriri eta ez dugu irakurriko altu. Ezin du inork ikusi. Bai, nik ikusi dezaket? Zuk bai. Nik bai. Eta hurrengoaren txanda. Ah, baina. Zuk aukeratu ezker eskubi zein den parekoa. Vale. Ze? Vale, Inork ez ados. du galdetu zergatik dauzkaten batzuk bi dado eta besteak bat. Ba, Xabik galdetu du, baino... Ez, Erantzungo ez du. Diferentea dala. Hori da. Ja, Bai, galdetu dugu, bai, baina. Hoi da, galdetu. Ba, Noak eta Goiurik dado bakarra daukate bizitzan privilegioak gizonek dauzkazuelako. Ara begira. Eta dado batzuek, gizonen dado batzuek, zenbakitxo batzuk borratuta dauzkate. Ara. Eta hori zergatik. Osea, txuriz daudenak se supone borratuta diala. Batek dauzka, besteek baino privilegio gehiago. Ara, ze ona, bizitzan bezala. Osea, hau tipesa da. Egia da, oso Bai, ondo nahi. markak ez dira irratian. Kontuz, eh? Hori da. Ah, barkatu. Iñigo, zure txanda? txanda. Hala badiozu. Nik uste dut realeko dadoa zala. Noski, orduan beti Goiuri eta ni atzeago joango gara. Edo, ez? Ez du zertan. Ez, ja. Ez que ni ja. Zortzi. Ez egin tranparik, eh? Zortzi. Ez, no. Ez dakit ba, eh. Ah, zortzi. Zortzi? 15. Ea ba, zer erantzuten duen. Errezeta azkarra. Patata tortilla errezeta azaldu behar duzu 15 segunduan. Patatan moztu eta txikitu pieza berdinetan, jarri zu, pelean olioz, gainezka, tipula potxatu, Bai, zea. eta arrautza guztiak jarri bol batean, irabiatuta, eta ondoren utzi 15 minutu, patata eta tipula ja, sueztitu hori, arrautzetan 15 segunduz, eta gero 30 segunduna, zartaria fuerte, flup, flup, buelta eta buelta. Eskas oso gelditu Ni revisión. Bai, gatzik ez, eta horrela ez dauka. Eh? Lehenengo esaldia ze esan duzu? Patatak. Esaldia. Ez dakit. Patatak zuritu berdin. Zuritu esan du. Zuritu eta moztu, Bale, zera, tamaina ja. berdinetan. Ez diozu gatzik Gatzik gabe, gatzik gabe. Ze nere patatak ja badia gaziak, Eta biziak. tipula bota dio. Baina alderantziz. Nik ez Zein da zuen iritzia? Nik ez nuke ontzat emango. ondo egin. Nik ez nuke Nire ontzat iritzia emango. alderantziz, beti tipula lehenengo. Orduan, ez. Eta galdera patata tortilla baldin bazan, tipula gabe. Hori ere. Nik ez nuke ontzat Zerbait emango. kendu behar duzu, Iñigo. Nik ez da. Urrezko leopardoak, begira dauzkagu. Momentu zoragarria, zerbait kentzeko. Ba, guanteak kenduko ditut. Entzulari esateko Iñigok ez dugu ontzat eman Iñigoren erantzuna, eta orduan, ba, galtzailearen zigorra da, ba, bueno, kasu honetan Iñigok eskularru bat kendu egin du. Normalean ez du Ez biak. eskularruekin lanik egiten, eh? Barkatu, Ordenagailuan bai. atzo, 10 ordu eskularru horiek jarrita, ez dakizu ze kirats daukaten ere behatzeko orain. Ordenagailu aurrean. Bai, batzutan ere bai, Ez, ordenagailuarekin arriskuko egoeretan baldin bada bai. Bai, noski. Eta bulego honetan ordenagailu aurrean arrisku handian egon zaitezke. Osalani deitu hurrengoa. Vale. Noa, zure txanda. Bai. Noak bota du, eta Eta hirukoa. Hirukoa. Jartzau Bai. nik. Beraz, bere mugituko du bere fitxa. Egizu indarkeria matxistetako nazioarteko laguntza eskaera keinua. Bai, Juri tranpaik gabe, txibata. Ez, nik geldi nago. Inork badaki? Noak Bai. ez daki? Hau, Zein? nik egin dut berak ikusteko moduan. Ze kontua da, disimulatu izan behar duela, erasotzaileak ez ikusteko. Baina hau irratia da, eta orduan Hori da. entzuleari azaldu behar diogu. Bai, Behatz potoloa barrua sartu eta lau eskuak. Kaso Lau egin behatz behatzak. potoloa. Lau atzak, Bai. bai. Atz potoloa esku barrura eta lauak Bai. gainetik. Bai, Eta normalean egiten da, laguntza eskatuko diozunaren atentzioa begirada zero deitu, eta orduan atzekaldetik edo erakutsi, ba, zure arriskua sortzen duen erasotzaile horrek ez ikusteko. Bai. Noak Bueno, hola betaurrekoak kendu ditu kamisetatik. Ez du arrisku askorik. Barkatu, eta hori ontzat eman behar dugu. Bai, noski. Bai. Betaurrekoak kamisetatik. Bai, ontzat eman behar dugu. Zergatik uste duzu boltsoak eta gainean dauzkatela? Bai, baina betaurrekoak Baina esan du, erantzita geneukan edozer gauza. Nik ontzat ematen dut. Erantzita ez jantzita. Osea, barkatu, barkatu. Nik ontzat ematen dut Noaren hau. Oso ondo. Eneko zure txanda da. Bai, imaginatzen dut, bai. gaizki esan dut. Bai. Oso ondo. ASMR. 5. Ez. Bai, Bai, 4 eta 4 bat, 5. 7 gehi 5, Eneko. Agarri lau. 12. Oh, pianoa, txanda bat jokatu gabe. Ara Eneko. Eta arropa bat kanpora. Ah, hori ere bai? Claro. No, bestela, Ah, bai. ni hor eroriko naiz, ronda guztietan. Arropa, hori ez da arropa. Ez du arropa izan behar. Arropa izan behar du. Edo osagarria. Ez du arropa izan behar, osagarria. Bueno, Balio bueno. du. Barkatu. Txankleta bat kendu du. Ze Ba, oso pufo ondo. mota dau. Ez, ondo iruditzen zait. Ya está, arropa kendu dut. Ya está. Oso ondo. Ya está. Xabi, zure txanda. 4. 4. Bai, 4 eta Xabi da urdina. 8 gehi 4, Xabi. 12. 12. 12. Oh, berdina. Ara, eta orduan pianoa, eta orduan berriro osagarri bat. Barkatu, Baina biak. aurikularrak biak. Bai. Ez, aurikular bat, Ez. L eta R. Ez, baina dena kable berera doa. Bale. Konektore batean bukatzen du. Trampa egiten saiatzen ondo dago, baina batzuetan ez da lortzen. Hori da. Oso ondo, Trampa egitea legezkoa da. Bai. Trampa egiteko. Trampa egingo dut, ba. Oso ondo, Xabi. Goiuri. Nere txanda. 6. Eta 4 gehi 6, Goiuri. 10. Matematiketan ondo, eh? Ez, baina Bai, bai, esan behar zen. eskerrak hoi 6 gehi 4 kontrolatuta daukat. Joe, Goiuri. Pasa iozue. Beste bat. Ai, baina Eta honek aurrekoa Ez, baliogabetzen du? Biak. Biak. Ez ikusi, ez ikusi. Bai. Bale, entzulari kontatzeko, batzuetan tokatzen zaizkizu fitxa batzuk direla horrela erronka moduko bat, eta orduan ez da galdera da, erronka nik egin behar dudana. Eta orduan, Iñigoren txanda berriro. Eta erronka noiz egin behar du. Hau da, manipulatuta. Bai, baina, bueno. Ez dakit, Iñigoren txanda. Entzulearentzat batez ere, eh? Xabik ez du hainbeste besarkatu bere motxila sekula. Ez da. Inor, agian inor. Ez esan hori. Motxilarekin. Holako besarkada luze bat inorri ez zion emango inoiz. Bai. A ber, ni normala, eh? A ber, Motxila 10 minutu dijoa baita motxilaik besarkatuta, eh? Ulertu dezaket Xabi 10 minutu. xamurra da, eh? Goxoa. Bartzelonako metroa ematen du. Ematen ditu besarkadak. Nik Aurrea, aurrea. 3 eta 2 5 atera zait. Eta 15 gehi 5. 20. 20 ez dago. Ez dago. 20 ez dago. Ke putada. Eta orduan zer gertatzen da? Ona, 20 ez dago, ba ez naizelako oso trebea eskulanetan. Hemen. Baina orain zer egingo dugu, bai. Ez, horia. Ah, beak erabaki du. Nik ez dut ulertu. Egia, Ez dakigu. Daude Ba, zenbaki batzuk- hemen, ikusten ez baldin baduzue daude bi hemen ez daukatela zenbakia, orduan beak. Ez daukate zenbakirik tinta guztia korritu zenean, Ah, bale. gero Ah, bale. garbitzerakoan Ba, orduan hori da 20, ados. zenbakiak desagertu. Ba, bota Iñigori galdera. Bueno. Ojo, Goiuriri horiak tokatzen zaizkionean dira oparitxoak. Bai. Eta niri galdera zailak. Goiuriri gorriak Hemen, tokatzen zaizkio. bost ez da erantzuten. Ah, Goiuriri beti gorriak, ados. Bi aldiz bota hau, bietan paperitoa. Nik flipatzen ari naiz, ze kontrol. Egia. Hau bai, hau da pixkat, atzo emititu genuen Orwell 1984, pixkat distopikoa da nahiaren kontrol sozial hau, eh? Atzo emititu genuen, eta Edo, ze Iñigok ez daki matematika, ez daki ze egunetan bizi den, ez daki ze ordutan bizi Hau, pasa den garen. astean izango da. Ah, bai, egia da. Ondo izate. Egia ala gezurra, salaketa gehienak faltsuak dira. Oso erresa dijoa Gezurra. dena, eh? Egia. Salaketa gehienak faltsuak dira. Jode, bai, hala da. Hori gezurra da. Ez. Salaketa gehienak faltsuak dira. <laughs> Hau da zure erronka. Nere erronka da. Oso ondo Goiuri, zure erronka Nere baino. erronka zen Erronka bat. Ez, baina Euskal Autonomia Erkidegoan 0,02, ehuneko 0,02 izan ziren salaketa faltsuak 2025ean, oker ez banaiz. Zuek ez zarete konturatu, baina nik 10 minutu damakizkit Iñigok esaten duen guztia. Ba, kontra esate, kontua da, ja Kontua da egiten ohituta dudala nagola. Normalean, Beti egiten du. <laughs> Normalean egiten dut eta orduan ez zen hain agerikoa, baina ari nintzen, ba Iñigok zerbait esaten zuen bakoitzean, ba kontrakoa esaten. Bai, bueno, Ados. Bada, Iñigo aukeratu duta ez noa, ez? Ni aspaldi konturatu naiz. Edozein zan, edozein aukeratzen zenukan. Ez, bere parekoa, baina ni ez naiz Nere parekoa eta, bueno, bai, Iñigo aukeratu dut. Orduan, baina jarraituko dut edo ez? Ez, orain ja bestea bakarrik gelditzen zaizu. Bestea, bale. Oso ondo, noa, Bai, zure txanda. Nik ondo erantzun dut, eta listo. Bale, bai. Enekoren txanda da. Ez. Ah, bai. Gainen Ez. txanda pasa dakat. Enekoren txanda da. Vale. Goiuri beste erronka Beste betetzen ari da. <laughs> Saltatu noa edo zein da plana, ez dakit zein dan erronka. Ah, bueno, ba, jarraitu zuek. No, zure Ni txanda edo da. Eneko? Zu. Venga. Nik Eneko esango nuke, baina bueno. Korta. Noaren aurpegiak dena esaten Ez dut du. ulertu. Ez dut ez dago. 3. Azkar esan duzu, ez? Ez dago, ja. eske Noa gelditu da hor ataskatuta lehenengo kasilletan. No, eta ez baldin Bai, non dago? zerbait. Ez. Ah, salto. Hurrengoa. Bai, nun zaude? Bai. Hasieran. Pixkanaka, Ah, coño. pazientziakin. Eta orain ez da Enekoren txanda? Hiru, sei, ez Bai, dago. Bai. Baina Eneko dago zigortuta eta Xabi ere bai. Ah! Pianoan daudelako. Baina noiz arte daude? Bai, ya está, txanda bat. Ah, ni piano. Biri, biri, Ba, hobeto. Orain Goiuri. Orduan ni naiz. Bai. Bai, botako dut, eta 6 berriro. Bueno, Eta 6 tranparekin. 10 gehi 6. 16. 16, horia. Uf, eskerrak erresa tokatu zaiten hau ere. Bueno, ez dakigu. 10 gehi 6, ez, 10 gehi 6 erresa. Ah, bale. <laughs> Ez que okerrena ni nahola egiten hola, baina zenbakiek ez dira ez daude ordenen. Genero indarkeria da gizon batek emakume bati egiten dion eraso oro. Egia ala gezurra? Gezurra. Besteok, zer diozue? Errepikatu? Genero indarkeria da gizon batek emakume bati egiten dion eraso oro. Bai, ez que nik gezurra esango nuen bai da. Gezurra da. Zergatik, Goiuri? Genero indarkeria egoteko egon behar duelako, lotura afektibo-sexuala edo emozionala edo izan behar da zure bikotea, zure senarra edo horrelako nolabaiteko lotura egon behar du genero indarkeria izateko. Izan daiteke beste indarkeria mota bat, baina genero indarkeria izateko egon behar da, existitu behar da lotura hori. Ados, besteok. Nik orain azalpena entzun da bai, baina galdera erantzuteko zailtasunek. Kaletik ezagutzen ez duzun norbaitek joko balizu, ez litzateke.